Industria iraultzak aldaketa sakonak eragin zituen gizartean, bale? Teknologia aurrerapenak, lan baldintzen aldaketak eta baita hezkuntza behar berriak ekarri zituen, bale? Eta egiturak aldatu egin ziren hezkuntzanak. Aitor, ez da hori maristak Durangon eraiki zenaren arrazoia. Eta aldaketa horiek nola eragin zuten maristak Durangoko hezkuntzan? Bai, eragin egine bat. Lehenago, Marizetako hezkuntza hurbilagoa zen, bai, baina industria iraultzak eragindako aldaketek eta behar ekonomiko berriek gauza berriak irakastera behartu zuten. Eta orduan, hezitzeko modeloa aldatu egin zen bai. Vale? Baina, dana, gazarekin jarraituko nahiko nuke, bale? Baina, ideia bat deko. Begiratu egizue, mesedez, datorren asterako Marizetako historiaren informazioa, bale? Eta, segun nahi duzuen bezala, aurkeztuko duzue jenda horren, bai? Zer iruditzen zaizu bideo bat egiten badu elkarrizketa eta informazioarekin? Ondo iruditzen zait. 20. mendearen hasieran Durangaldea erabateko industria eraldaketan ari zen. Langile espezializatuen belaunaldi berri bat prestatzeko beharrak bultatu zuen 1904an Maristak anaia Durango iristea. Industrialari baten eta garaiko elkarteren kolaborazioarekin Maristak arte eta lanbide eskola eratzen dute. Beren eginkizuna gazteak industria hazkundeari aurre egiteko prestazioa kalifikatzeko prestakuntza tekniko eta humanoren Zentro aitzindari honek azkenean Euskadiko hezkuntza tekniko eta profesionalaren erreferente izango denaren oinarriak ezarri zituen. 20. mendearen lehen erdian, eskola finkatu eta hasi egin zen. Instalazioak zabaldu ziren eta hezkuntza eskaintza diversifikatu zen. Industriaren beharra egokituz eta gizartearen betebeharra egokituz. Hirurogeita eta 70ko hamarkadetan Maristak Durango hezkuntza joera berrietara egokitu zen. Metodologia berritzaileak eta programa tekniko espezializatuak sartu ziren eskualdeko garapen industrialarekin bat etorri. Zentroak gainera bertako industrialarekin dituen lotura sendotzen ditu ikasleen laneratzea erratuz eta haien prestakuntzak markatu eskaeri erantzuten diela bermatuz. 20. mendearen amaierak iraultza berri bat ekarri zuen beraiekin aro digitala. Maristak Durangon ez zen atzean geratu. Teknologia berriak txertatu zituen bere ikasten prestakuntza programa 21. mendeko erronketarako prestatzen. Ikastetxeak lankidetzak ezarri zituen zentro teknologiarekin eta ikerketa aplikatuta. Sustatu zuen. Hezkuntza tekniko eta profesionalarekin erreferente gisa finkatuz. Noiz hasi zinen Maristetan lan egiten? 2019 urtean hasi nintzen Maristetan lan egiten. Pues en Maristas empecé en el año 1995, en septiembre, al comienzo del curso de 1995. Pues empecé haciendo una sustitución en 2019 y ya me quedé. I first started working in Maristak, I think it was 2008, as a substitute teacher. Bueno, ni Maristetan hasi nintzen, orain arte 2005an, baina lehenago egon izen nintzen ordezkapen bat egin, baina ez todo gogoratzen zein urtetan. Ni onaia gelditzeko etorri nintzen 2005ko urtarrilean, 20 urte. ¿Cómo era Maristas cuando empezaste a trabajar aquí? Bueno, pues a nivel físico igual, es decir, el tipo de construcción, el edificio y todo lo demás, bueno, pues está muy parecido. Sí que es verdad que había, gracias a Dionisio, que era uno de los hermanos que estaba por aquí, bueno, pues en todos los pasillos había plantas muy cuidadas, en perfecto estado, cosa que, bueno, pues con el tiempo, pues bueno, Dionisio hace muchos años ya que no está con nosotros y que nos dejó, y bueno, pues esa parte se dejó de cuidar, aunque las mujeres de la limpieza
aún se ocupan, pues es verdad que ha sido una parte ya que se ha descuidado más. Y por lo demás, pues un poquito parecido. Ahora hay aulas mucho más digitalizadas, más nuevas que antes pues no existían. Empezábamos con el tema de los ordenadores, pero todavía utilizábamos el MS2. Y bueno, y a nivel pues de compañeros, pues bueno, también hay un cambio generacional muy importante. Y pues bueno, pues sí, hay diferencias. Pues es que yo creo que no ha cambiado en su esencia, creo que ha cambiado en las metodologías, porque al final intentamos estar al día de las nuevas metodologías y tenemos que adaptarnos a las nuevas leyes y a los nuevos currículums, pero creo que en cuanto a la esencia de Maristas estamos igual. Beste leku baten lan egiteko be eskaintza egioztien, baina naiz jauneban ona etorri, ikasleekin dekogun tratu eta gustau egiten jatelako, eta ezagutu nebasan lankideekin oso pozik neuelako. ¿Recuerdas algún momento especialmente significativo en tu trayectoria aquí? Recuerdo la primera vez que me pidieron consejo, que además lo recuerdo con mucho cariño porque estaba en una clase sola y vino un chaval y me dijo: estoy perdidísimo, no sé qué carrera quiero hacer, ¿me puedes ayudar? Y lo recuerdo con mucho cariño. Erronka handirik egon alda eskolaren bilakeran? Bai, beti, irakaskuntza munduan, guk pertsonekin lan egiten dugun momentutik erronkak egunerokotasunean ditugu, bale? Hau ez da enpresa bat, tailer bat, esango nuke, gure ikasleak pertsonak dira, eta tailer batean lan egiten duzunean, zure ikasleak edo torlojoak dira, ezta? Herramientak, piezak. Hoiek zu etxera zoazenean, ez dituzu hoiek etxera eramaten, baina ni etxera noanean, nire ikaslegoaren ardurak, kejak eta guzti hori etxera eramaten dut. Eta hori bai uste dut egunerokotasuneko gauza bat dela. Erronka hori denbora guztian daukagun gauza bat dela. ¿Qué valores crees que caracterizan a Maristas Durango? Me repito, pero creo que es cercanía. Creo que somos muy humanos, que entendemos mucho la humanidad de los chavales y somos... tenemos siempre a los chavales en el foco y en el centro. Bueno, niretzako beti ikasleari laguntzea. Eta hurbiltasun hori ikaslearekiko kezka, naiz eta batzutan ikasleek daukaten adina daukate da igual ez dute ikusten, bai? Edo batzutan igual ez dugu ondo erakusten irakasleok, bai? Baina nik uste dut hori dela baliorik garrantzitsuena. Beti ikasleari bere bizitzako ibilbidean momentu honetan laguntzea. Niretzako hori da gauzari garrantzitsuena. Aipatu bezala, nire ustez barkatu, Maristak Durango ezaugarritzen dituen balioak direla hurbiltasuna, gertutasuna, lan egiteko konpromesu hori edo prestutasuna laguntzeko, ze edozein momentutan gaude prest ikaslegoa laguntzeko, eta bai horrek esango nituzke direla. What we always say, we try to be very close to our students. We try to show them that they mean to us, they're meaningful to us. That they're more than just a student that passes by. We try to.